Irantzu, talde Arroxeko jatorren orain eta urdinean nor, Oier orain arte, baina horrek aldatu beharko du, edo ez, ikusiko dugu. Talde urdina, kuadrilakiderik jatorrena aukeratzera goaz, bai ala bai? Bai. Denak prest? Bai. Venga, basuntua ordenean eta txukun eta alik eta lasaien egingo dugu, bale? Amaiatan akor, zein aterako da? Aitor. Aitor, bai. Aitor. Ni uste bai, Gure ustez bai. Talde urdinean Aitor eta Oskar dira momentuz txapelaren azpitik pasa ez Aitzol. diren bakarrak eta Aitzol ere bai. Aitzoles. Egurre. Orduan Aitor ez zuek garbi daukazue. Ni uste bai, Gu pentsatzen dugu, Bai. beateako dala. Basi gaitezen. Az gaitezen jatorrenarekin. Oier. Jator oia, ja. Bueno, bai, hori da. Oier, jator, oier. Bai. Badenei emango nieke, hori beti esaten dut, baina asteburu honetan bi pertsona artean egonaz, Olatz eta mutil baten artean, eta Egurre bigarrenak uste dut merezi duela txaperra. Beste txapela. Txapel bera. Aitorrentzat puxtarri bat. Bai. Ondo. Enara. Enara. Ba, nik bai Aitzore emango jo. Eskerrik asko. Egurre, Aitzolek bi puxtarri, Olatz, zure txanda. Usteet, asteburu hontan gutako asko irabazi ditula, Aitzol, zuzako. Aitzolek iruria. Orain zure txanda, ez eseri Aitzol. Bueno, nik Oierreri emongo txet botoa, oin arte jatorrena da, eta ez duzte beste langurik erakutsi, osake. Oierrek tanto bat. Bueno, Aitor zure txanda. Bueno, Aitzol zorionak jatorna izateatik, honi nire botoa, enara emango jo. Enarak tanto bat, Oierrek beste bat, Aitzolek hiru, Oskar. Bueno, nik dudaik ez dauket, ez nire ere baitzolen zaigo. Taldeko jatorren orduan Aitzol, Oier jarri oso txapela. Kuskusero ez genuen asko espero, baina begira. Baina merezita, Berri bat. Bai, berri bat. Elkarrizko aldiz. Bazan garaia. Bazan garaia ja, Taldeko horrelako jatorrenak. zer Merezita, gertatzeko. bai. Aitzol, beka, bosteko hori. Zorionak. Apa, Bizkaia! Gusture! Bai, ze enaben espero, ez da inondik inora bez. Enaben espero.